superraru aitea Bai, gu profesionalki beste esparru batian hola topatzia, ez? Peluka gabe, esan nahet. bai, ez gara Laura eta Isabel, Amankai eta Zurine gara, Ja. plato ere aldatu dugu, gaurkoan. Eta gaina musikaz hitz eitea, normalian elkarrekin eotegianean, hitz eite du musikaz, baina normalian personalo, gauza personalotik hitz eite du. Piskako ez dauko zait, galdera horiek izango da kurioso, baina politia. Zenba demora zaude holtza eta hilo gabe oain, paroiago eta gero? Kalkulau dezu? Bai, azkenengo kontzertua eman genuen urrian. Urrian, bai. Eta espero dugu, bueno, nik uste itzuliko garela, lehenengo kontzertu izango dela maiatzan. Baina gaudia kriston munoakin, bai, imaginau. Bai. Azkenean ze da... Gu estrenatze, bueno, jira astegia ostegun hontan, Madrilen, da gaude 6 hilabete egon gabe. Gelito, bai. Osea, hilo gabe, holtzeta. Osea, eta da super urduri. Baina disko berria. Disko berria. Claro. Baina... Berditze berri bat. Bai, baina zaizu gertatzen... Bai. Diskoa itezula zure intimidadian, ez? Eta... Osea, hor gaina normalian, zure gauza asko uste dituzu disko batian. Eta letrak batzutan oso personalak dira eta gero mundu danak kantauko ditu. Bai. Ez da igual antzerki obra bat bezala, ez? Zuk idaztezu jendiak ikusteu, baina gero ez ditu letra horiek koreatzen, baina disko batian gero zure hitzak jende mordo batek esate ditu. Eta ez zaizu gertatzen hola lehengo aldiz astezeanian hori kantatzen lotza puntu pudore estraño, nei bai. Osea, ni lehengokoan izan zen hola previo konziertos eta jo genuen Madriko toki batian eta ja ikustia jende batzuk bazekitela bestiak eta pudore hortan, ez? Arraro, ez? Pixkatu. Nei hasieran kostatzen, zuri? Nei, eske beti izaten da, hori, erditu duzu eta da momentua pasatzen zarela zurea izatetik, elkar banatzera, ez? Bai. Eta esatez, oi ama, jendeak nola jasoko du hau? Ez da zen nolako harrera aukiko du? Niretzat, guretzat ez, taldearentzat hain berezia den eta hain, zakit, mimo eta maitasun handiarekin egin dezun zerbait, nola jasoko du jendeak, ez? Na pixkat horre, bai, urdu itxasun puntu bat, horrengatik ez da? Bai, kurioso da. Eta gero gaina denbora pila zaude, abesti horiek iten, edo sortzen, gero beste denbora bat grabatzen, eta gero gaur egun nola hain askar doan industri musikala, emate izu zentzazioa, justo abesti horiek, batzuk, inevitablemente batzuk, gehauko iala hor, diskortan pixka bat galduta, ez? Bueno, porque zuzenean ez dituzulako jotzen disko hortako guztiak, osea, guk adibidez oain 5. diska ateatze dut, orduan zuzenekoa prestau deu, bai, abesti berri askokin, baina gero beste diskotako abestiakin, da orduan... Zenbat kantu dazka? Abestiak 11. 11. Zuekin berrezue gutxiokin? Eske kontua da, 2014an atera genuen diskoan, atera genuen oso disko luzea, 14 kanta. Eta hor konturatu ginen, nola ia erdia ez, baina asko, gehatu zirela hor bezala eta ez dezu. Jo, eske hauek ere badute berea, bere historia eta berezia dia, ez da? Orduan, hori izan zen punto de inflexión ditzen danez, esatia, ostras, bagien ez du merezi. Aterazela oso modu naturalean, jo, 14 kantu azkagu eta zekenduko dugu baten bat, zein ez, eta venga, dana barrura. Baina gero egia da, zenbakiaren kontua, bai, garrantzia. Importantea da, gu lehengo udaran, justo geneukan, karo, bukau genuen erloko jira, haiginen ja bestiak komposatzen. Orduan, ja DPCS Arbolesa eginan iten, eta tartian sortu zen laberinto abesti bat, eta esate genuen. Hau, ez da sartu aurreko diskoan, porque etzan existitzen, baina urrengokuakine ez da tor bat. Eta orduan, zeite deu, batea ingenun, single bezala, eta pila bat funtzionau zuen. Osea, esanet, industria pila bat bakizu. Bai. Eskenean diskuak, osea, ez dira saltzen leheno bezala,
Eta nik uste gero eta gehiagoa zela singelan historia horta. Bai. Eta zenbateko garrantziak duen irudia ere bai, diot bideoklip bat ateratzerako momentuan adibidez. Osea, bideoklipek eukitzen duten oihartzuna eta lotzea kantu hori irudiarekin, ez? Daka potentea da, hori. Gu beti pentsau izan dugu. Porque, karo, gero jendeak ez daki talde baten, porque zuek gu hain autoekoizpenea pasagea. Bai. Zuen urrena nola da, disketxe batekin inberdezue, o ez dakizue? Ez dakizue? Ez dakigu. Karo, gure esperientzia, osea, gure esperientzia izan da, Sony neotetikan, ezan genuen bai, Sonykin gure harremana irutzi zaigu honea, indeula bidea, eta autoekoizpenea jungo geha. Baina, karo, horrek esan nahi du, hasieran, naizta gero kontzertuetan dirua jungoan sartzen, hasieran diru dana zu jarri berezura. Baina lehengokoan pentsatzen, bideoklipan arira esaten nun, eske diru aukiko bagenu, nik, eske ez dakit disko bat ateako dukene. Ja. Nik uste disko ateatzen dugula batez ere guregatik. Bai. Eukitzeko hor, zure lana horrez, bezala. Eske hori da, eskuartean. A ber, eske gero diska batek badaka intentzionalidade bat eta badaka liburu bat bezala da, ipuin sorta bat bezala, ez? Bai. Daude gure kasuan oain 11 histori, 11 histori horiek behaien artean erlazio badake. Claro. Eta orduan disko batek badake izaera bat. Baina publikuan gan, gaur egun ja ez. Ja. Ez da lehen bezala saltzen, eta gaur egun hor dakazu. Ez dakazu zertan diskoa erosi behar kantak entzuteko, ez? Edo horre eukitzeko, edo nahi duzun tokira eramateko. Baina nik uste egiten dugula guregatik eta guk eukitzearen gure erditze hori eskuartean ere bai, ez? Hor ez dakit nire gustatzen zaite, nahi pertsonalki eukitzea, eta nik uste beti ingo degula hola, ingo betela, edo, bueno, ez dakit nola Bai, baina nik uste hori inevitablemente desagertzen jungoara. O irudipen hori dakat. Baitare gero datozen, jende gaztiak gero eta gehiago entzuteulako behaiek sortutako setlist bat, ez? Azkenian, behaiek jartzeia eta ITV behaien hau hemendik, hau bestetik, eta gero popurri. Ez dezu entzuten diska bat osoik. Osea, leheno, claro, nizu baino zarro naiz, baina ez asko zarro. Piskat zoinik amankai. Piskat, eta ez du ematen. Ez, hori txambarra dago. Baina leheno, egia, zu jute zinan, eroste zenun diska bat, kaset bat. Kaset bat, bai, nik ere bitu kasetak. Kaset bat, eta esate zenun, guztain bertzait. Bai. Porque erosin dut. Bai. Orduan, claro, bakizu disko batek ez daka eskutsa bat. Osea, musikoak geanak badakigu diska bat gustatzeko oso zaila dela. A ber, badaude abestiak lehenengo aldiz entzute dituzunak eta iriste zaizkizuna. Baina behar dituzuna entzunaldi batzuk. Entzunaldi batzuk. Barneatzeko eta zeure egiteko, ez da? Baina zuk ustezu gaur egun jendeak entzunaldi horiek dazkala? Permititzeiala? Gutxik. Zanet berriak. Nik badakit esianeko, griseseko entzule batek, ohiko entzule batek. Horrek bai, entzungo ditu. Karo, horrek entzungo ditu, eta saiaukoa, baina eta publiko berria lortzeko. Ja, hori zaila da. Eta batez ere, nik gure taldeari begira ez, nik uste jendeak urte batzuk daramazunean mundu hontan, jendeak ipintzen diola pixkat etiketa bat, ez? Zure taldeari, pixkat ez, etiketa bat jartzen dio. Eta momentu baten, adibidez, duela 10 urte pertsona batek ez baldin bazun gustoko esian, orain agian ez lioke berriz ere emango aukera bat o entzunaldi bat. Eta egia esan, esianek ez daka Grisesen kasuan bezala, ez? Uk ez daka zer ikusirik duela 10 urte ginen musikari horiekin, ez? Eta gaur egun garenak, baina egia da etiketa jartze horrek egiten duela mina, bai. Ez que dana etiketatzea, Bai, karo. Lehengokoan, hori, promozioko momentu hau dana, ez? Bai. Super,
Potente. Utziko dugu hor potente. Zer da hori, osea... Fizikoki eta emozionalki ere bai, Exagerau. Eske mateu hau dala bakarrik fiziko, baina emozionalki ere bai, eta disko bat prestatzea, eta gero grabatzea, eta dana emozionalki daka kriston karga. Netzat momentu okerrena igual promozioa da. Bai. Bai, neiko horrena hori itezait, ze... ez du ematen, baina ni oso pertsona lotzatia naiz. Benetan? Bai, benetan. Bai. Eta, ostra, hain egotia medio ezberdinan aurrian zure intimidade horiek kontatzen, bat bestian atzetik, gaina gaur egun mundua dagoen bezala asko kontrola berdezu ze esatezun. Bai. Porque hau beste kontua da. Oain, zensura, artistikoa, bueno, artistikoa pasada bada, gaina oso era iskutuan da. Leno, bagenik egun zenek zensuratzezun, ez? Zensura kanpotik zetorren. Baina hain zensuratzeguna gu geugea, bazuk esan dezuna, ez? Jode, oain dela 10 urte esean ez egiten gustatzen, ez? Estereotipo batzuk eukiditzazkezu, o idea prekontzebiu batzuk, kantatzu honei buruz, edo hau hitzeiteue, edo ez da eta ez. Eta esatezu, eske gu geugea zensura horiak. Eta guri adibidez erderakin pila bat gertu zaigu baitare. Erderaz kantatzeagatik, ez da? Erderaz kantatzeagatik. Hori beste mundu bada, ez da? Askotan euskal talde bat, mengo talde bat zailako, ez? Hori da oso kontu, eta askotan niri elkarrizketetan galdetzen diat, eta euskaraz idazte dezute, euskaraz kantatzen dezute, hori da zeuen autua, zeba, edo zeba ez beste hizkuntza batzutan, ez? Osea, zueire galdetzei zue hori? Bai. Eske nahi flipante iruditzen. Bai. Osea, nik enuke... Bota. A ber, enuke galdera hori ingo. Gaur egun, esan ez dakit, guke entzute genuen musika dana, gure 80. hamarkadan, guk Bilboko punkila entzute genuen orduan, eta dana erdera zan, ez? Horrekin ezitu ginen, eta gero musika anglosajoia pila bat. Orduan, karo, ingelesa ez genuen dominatzen. Punkila gustatzen zitzakun, orduan, karo, inglesez punkila ez genuen kantauko, orduan erderaz, ez? Horra hasi ginen. Eta gero hor jarraitu genuen. Eta galdetzea erderaz edo euskeraz, osoei galdetzea, zeatik euskeraz, ez? Edo pentsatu dezue, gazteleraz idaztea, hola pixkat, publiko zabalago baten gara iristea, edo zeba. Nik ulertzen dut, nik uste oinarria dagoela, musikari eta pertsona bezala, ezuk erabakitzea modu libre batean, nola idatzi, nola konposatu, nola sortu nahi dezun. Hori da niretzat oinarriezkoena eta lehenengo mailan dagoena. Gero beste kontu bada, zuk musika nola ozertako erabiltzen duzun. Bai, nik zentzu askotan erabiltzen dut, eta bai erabiltzen dut borroka erreminta bat bezala. Eta nire kasun adibidez, bai egiten dudala euskaraz idatzi modu konstiente batean, baina alde batetik modu naturalean ateratzen zaidalako, hori lehenik eta behin, eta bestetik, bai, ez delako, bai, nahi dut euskaraz idatzi, baina aldi beren ulertzen dut perfectamente, enola pertsona batek nahi baldin badu abestu, edozen hizkuntzatan, libre dela hori egiteko, eta hori hartzea, hori kritikatzea, eta ez da kritikatzea, da kritika destruktiba, ez? Boikoto. Zensura mota bat. Bai, orduan ez dakit. Nahi adibidez, autori, euskeraz iteko autori, iruditzen zaiz zoragarria, esan horratik enuke galdeuko, ez? Hain personala iruditzen zaitzat. Baina gaur egun norbaitek pentsa dezake musiko batek aukeratzeula hizkuntza bat gehiago edo gutxillo saltzeko. Zi hori ez da zure esku? Osea, gure kasuan, eta erderaz, jende gehiona iristeko? Tesetet, hombre, ez, ni Ekuadorren jaio nintzen. 6 urte arte erderaz hitzein nun. Geho Euskal Herrera etorri nintzen. Euskeraz ikasi nun. Baina nola bai sentitzet
espresatzeko orduan, erderaz badaola konexio igual profundo bat, porque nire lehenengo hizkuntza erdera izan zen. Zentzu hortan, baina inoiz ez dut planteau, erderaz abesten baet, gehiago salduko ez? Ez da izan ere, ez dakit hori... Nik uste badaudera eta alde batzuk, gaina nik hitz egin izan dut ez lagun batzukin da, egin dugu modu konstiente batean, arte euskaraz, baina egingo dugu pixkat euskaraz eta gazteleraz ere bai, ez? Pixkat, nahi dugu Euskal Herritik atera eta gian horrek emango digu aukera. Izu, legitimoa dela, norberak erabakitzen dula, baina gero bai, nire kasuan, zuri egiten dizutenean bezala, ez? Zeba, zuri ateratzen zaizulako hola modu natural batean, eta niri ere bai, eta horrek ez du esan nahi, ez dakit, ari garenik, ez dakit, ari gara modu libre batean erabakitzen nola, eta zer kasuntan ere bai, ez, zer abesten dugun. Eta ez da rexada, Ja. Esta ciudad tiene algo que atrapar, nuestros sueños en un nicho, devorados por los bichos. Neurtu dezu noizbait, ze idatzi dezun. Osea, neurtu dezu, pentsa dezu, ostea, hau ez te jarriko, ze arazoak euki ditzaket. Ez, uste dut ezetz. Eneiz hausartzen eguneko unera esatea, baina uste dut ezetz. Uste dut musikak nirekiko duen loturarik handiena dela askatasuna, ez? Edo nik behintzat lotzetela hau da nire momentua, nire esparrua sortzeko, adierazteko, ez? Eta uste dut izango litzatekela atzera pauso handi bat, idaztea, pentsatuz, bestengan pentsatuz, ez? Esan nahi dut, eta neurtuz, esan nahi dut, obviamente bai zaintzen dezula, eta baino benetan nahi baldin badet zerbaiten inguruan hitzein goet. Naiz eta jakin agian letra honek kola ekarriko duela, edo ez, edo baino, zintzoa izatea zeure buruarekin, eske zelako plazerra dan hori, eta danok ez dugu lortzen, eta nire kasuna izan denean etengabeko prozesu eta ikaskuntza bat, ez? Benetan esatetaz bakarrik disko bat sortzeakoa maizik eta holtza gainera igotzeakoan, ez? Zu benetan aske sentitzea nahi dezuna esateko, nahi dezun bezala mugitzeko, ez dakit, ez? Bai. Baina bada zaila, eta zesan emakume... Horratik esaten izun. Osea, dakazu hor beste... Ni sentiu naiz batzutan, baina kuriosoa da, porque igual ez nahi sentiu igual politikoki edo ze idatzi edo ez hor zensura bat ez dut inoiz sentiu edo ez sentiu zabat, baina bai emakume bezala batzutan, sobre todo elkarrizketatan. Osea, ja ez disko batean, porque disko batean zuk askotan etxian eraikitzezuz zure mundu hori eta bakizu nola dan konposatzea, batzutan trance batean sartzea, osea, eta zu zaude. Bai. Horregatik esaten izun hasierako pudore hori, ez? Batean zuk zure mundu... zure mundu txiki hortan sortu dezuna, jende pila batek kantauko, eta orduan zea konstiente, ostras! Ni naiz hori, zure ahotan. Baina bai emakume bezala, bai daude, ez dakit, bidea ez da inoiz erresa, ez da inoiz, ez dakizu ondo egiten naizean. Gehiegi zean gauza bat, edo gutxigi beste bat, edo gehiegi, osea, zutan ere kasuan, zuko hain anekin ane dakazu beste neska bat, taldian, osea, oain hor aldatu da. Bai, beti mutiez inguratuta. Baina, karo. Musika Euskal Herrian supermaskulinoa da. Eske, inkreiblea, behitu. Justo lehengokoan hitz egiten elkarrizketa batean. Zestuan zema musika talde ertendian, pila bat. Pila bat, baina esagerau gaina oso estilo ezberdinetako eta gaina musika
topea iristeana, osea, jende asko kentzuteuna, eta dana, eta esatezu. Talde hoie guztitatik, bi neska bakarri gaude. Julia, Rural Zombieseko abeslaria, eta ni. Eta beste danak, igual diala, 80 edo 80 musikari, danak gizonezkoak dira. Hor dago beste supera hausnarketa sakon bat, ez da? Hor zerbaitetan, baina oso gaizkia egia egiten zerbait. 13 urteko neska txiki bat, ez dakit dazkan erramienta nahikoak, ez dakit dakan askatasun nahikoa edo indar nahikoa, gai sentitzeko lokalea jatxiko naiz, estuan lokal badao, nun musiko danak ensaiatzuen, eta askia da, nahi duna jutea. Lokalea jatxiko naiz, eta sortuko talde bat, nire kuadrillakin, eta igual ikastet musika eskola, baina igual ez. Igual hartzet gitarra, mutila asko hasi dian bezala nire herrian, hartzet gitarra neu jotzen. Ni ustetu handik hor, kriston lana dola. Alde batetik guk behar degulako bultzada handi bat. Ze guk dazkagu ez, guri jarri dizkigute mugapilo bat, guri sinistrazi digute, ez gehala gai, eta gai baldin bagara perfecto egin behar degula dana. Perfecto. Eta horre hotza gainera egotzen garenean, eta nor, ez dut ezagutzen Euskal Herrien emakume musikari bakar bat, ez dana super exigentea bere buruarekin. Eta hori da pasada bat. Eta ze euskal taldetan emakume batek gaizki kantatzen du. Eta zenbat mutilek kantatzute gaizki. Baina eski ez dago, guk, bazkagu kanpotik etortzen dizkigun exigentzia pilo, baina eski gainera guk gehitzen dizkigu kriston exigentzia gure buruei. Hori da, niretzat hori izan da, eta hori bidean ikusten dezu, ez? Eta askotan, zenbat gauza ditugun permititzen geure buruei, eta ze kaineroa garen. Nik gaur adibidez, Kristona hotxa nakala. Lasai, niko jana zuri. Gero itzengo dugu gure ezintasunetan. Gure hori da, gure gabezi ningunez. Bai. Baina Mateu, eta gaine askotan... Bai, eozein mutil jongo balitz, eske kriston juergota bota de tal, bitu nola non gaurka. Ez da sexu zea bat edo, ez da genero diskusio bat, da baitare bada hori, baina hortaz aparte da ze kodifikauta gatozen ja, osea, fabrikatik nola gatoz, eta gero pixkanaka nola jutezean sartzen hori, ez? Nola jutezean sartzen hori. Osea, nik zentzu horta, koratzen ez Grisesekin, pixkat ezagun iten hasi arteko bide hori luzia izan zen. Eta hasiera batian, nik biolina jotzet eta biolin elektrikoa jotzen nun, ez taldean. Gero erabaki genuen ezetz, sonido aldetik eta bar. Eta orduan, karo, reduziu zen, ni biolinista izan naiz beti. Orduan, koruak iten itun, eta pianoa jotzen hasi nintzen, eta baitare perkusio pixkat, eta horrela, ez? Baina erabaki bat hartu nun. Ezan nun, saiauko naiz, eszenatoki gainean ez izaten politikamente korrekta. Eta orduan, iten itun dantzadanak eta movimentu danak oso esageraua zian, eta oso inkorrektuak. Zanaet, inkorrektuak, ordura arte, zuk emakume abeslari bat ikusten bazu, porque gero horre ez da berdina. Abeslaria da bazea, gitarrista bazea, ulertzen, instrumentista bazea, ja da, como beste gauza. Baina abeslaria baldin bazeare zaude, beste toki batian kolokauta erabat. Eta laletxe izan zen jendian zeak... Erreakzioa bezala. Bai, sentitzea como... Baina etzean muitzen neska bat bezala. Esate zien, aloro. Zer da mugitzean neska? Eta nola muitzean neska bat? Ja, eske batzutan zuri behitzia eszenatokian da, como, ai, ze ba, nik iteritun oso gauza inkorrektuak, ez? Bueno, inkorrektuak tonteriak, eneiz inoiz nere burua este konsiderau
norbait transgresoria, ere ez, sanaet, naizena, nire bai gustatzea pixkat potruak ikutzia. Eta zentzu hortan, Laletxe izan zen ze komentario edo ze irizpide... Ez que oso fuertea da hori entzutea, Ez dezu dantzatzen gainerako nesken moduan, ez duzu, oholtza gainene, ez duzu... Bai, etzea moitzen neska bezala, edo... Ez da, supuestamente zureatik pentsa... Ez dakit. Zatzeuena, eta inoiz gertau zaizu teknikari bat etortzia... Estenatu, askotan pentsatzet. Bota, badakitz esan behar dezun, bai, ez? Badakitz esan behar dezun, bota. Osea, zuzaude estenatoki baten gainean, ez? Horretik, ez da, montatzen. Bai, montatzen. Soinu proban. Zea, como... Norbaitek raiderra esplikakoit, inork ez dizu inoiz galdetzen, eta zu invisiblea izango bazina. Edo inkluso, zure gana gertu bat, barkatu, taldeko nork azalduko dit. Ez dakit, nik neu. Hori da. Ez, nola ba? A ver. Kabliak, elektriziadia, soinua, konzeptos difíciles. Zemate dugu gotzen gehala holtza gainera, eta egiten duguna da kantatu eta jaitsi eta jazta. Eta hori da emakume abeslari batek adibidez, kasuntan ez, gugeu abeslariak gaela, igo abestu eta listo ez. Ja. Muy harto. Bai, baina, es lo que hay. Eta lehen egon geha hitz egiten nola dakagun kanpotik etortzen zaigun exigentzia bat, ez? Guk geure buruei ere bai kriston kaina sartzen diegula eta hori nire ustez. Eta ni horrekin orain ari naiz... Konstiente izaten? Bai, edo pixkat esaten, itxon, zuri, zaindu zeure burua. Ze ez baldin maezu zuk zaintzen, eske eta errespetatu eta onartu nire mugak, ze askotan, eske gaur ez tarria, eske eta egin behar detondo, eta azkenean beste kaina okerro egiten nula. Eta presioa, osea... Eske nik beti daka sentsazioa, gu bilo gaude limitauta, erabateo bestea, gure osasunak limitau gaitu. Eta gainera jaiotzetikan, osea... Eta gainera jaiotzetikan. Zegoatzen naiz perfectamente, nik esan izunean, esan diatela dakatela kiste bat, baina gainera dakat ahotskorda batean jaiotzetik lesio bat, eta bizi osoan zehar, arazoak eukiko dituela kontu honengatikan, ez? Eta goatzen naiz perfectamente, handik ezakit... Aste bete, bi aste? Gutxira, zuri. Displasia, bai. Nire arazoak belaunek, ez, da beste mobila baten gatikar, jaiotze dirakatena, eta ze prozesu, bestela zuzendu, baina uste dut biek dakagula sentimendu berdina, ze prozesu gogorra baino polita izaten ari den, gorroto batetik, gure muga horietatik ez, eta muga ez tarria, limitadore bat. Gorroto eta alako zea bat pasatzea, esatea, nire gorputzeko zerbait da, jaio naiz honekin, agian onartu behar dut, nik nire muga dazkadala, eta hausea dagoena, eta noski landuko detela, eta saiatuko naizela hobetzen, baino, inbeste gorrota, inbeste... Osagien gorrotatzetik maitatzea salto egi bat egitea, ez? Bai, baina nahi asko kostau zait hori. Osea, hain naiz, Ez da hori da, baina ez da larraza, baina... Ez. Ez que, de hecho, oain justo ostegunean sartzea jirara, lehengo egunak, eta justo, osea, baina arte honai superondo hanketik. Eta justo, lehengo hastia jauza, eta ia zinitzen gaixi jartzen da, pentsa honun. Eta zer? Egun batian estenatokira iotzen manaiz eta ez baldin manago ondo. Zer? Osea, realmente hori hain gauza grabia da. Osea, baina bai gure zea hortan, perfekzio hortan, karo, hori guko susartuta dakaun gauza badan ikusteet. Osea, gu beti hon berdeu perfekto. Baina eske hori da, justo desikasi behar deuna. Bai, baina oso zaila da. Bai, oso... Nei pila bat kostatzen zai. Oso bai, Ze guztua? Ze ondo egon dane alako errepaso bat ematea danari eta... Gutxitan hitzein dugu musika, osea, hitzein dugu, Bai. Hitzein dugu.
baina gutxitan, nola... Ondo onda. Eman behar, bilok euskal musika geha, baina eman behar bi mundu ezberdin hori diala, bai, oso ezberdinak. Bai, oso ezberdinak, baino... Ze guztua? Ondo onda. Ba, bizi zer? Nik hartuko nuke txokolateko. Hombre, eta nik kafesne bat defirgo. Ni hartuko dugu. Venga, ba. Bai, ez da.